Aurten, hogeita mairu urte bete dira, polizia espainol batek gure auzokidea zen, Mikel Castillo, tiroz irail zuela. Gerora, hiltzailea kondekoratua izan zen. Azken garaian izan da, nolabaiteko eztabaida maltzurra piztearen nahia. Hainbat ekimen herritar eta memoria ekitaldi kriminalizatuz. Eta errelato bakarraren aldeko autu ankerra eginez. Guretzako hau ez da berria. Historia eta memoria historikoa zatitutako eta harremanik gabeko blokeak baliran ezin direla ulertu pentsatzen dugu. Irakurketa interesatuetatik haratago, 1936ko gertakariek isla eduki zuten 1968an. Azken hauek egungo egoerarekin izan duten bezala Mikelen erailketa. Historia jarraia da, ez du etenik, eta herri honen memoria ere halakoa da, batzuk ukatu nahi arren. Ez baditugu gertakizun hauek gogora ekartzen, nork ekarriko ditu? Soilik herriak erreparatu eta babes dezake herria, eta horretan jarraituko dugu. Biktima guztiek egia, aitortza eta erreparazio eskubidea dute. Mikelek eta bere senide eta hurbilekook ere horretarako eskubidea dugu. Mikel, maite zaitugulako, ez dugu oroimenaria mozten utziko. Mikel, gogoan zaitugu.